Ui, joan hase ondo. Poste nahi zuen hemen egoteaz, ze etorri naiz kirola egiteko oinetakoak erostea. Eta ni bakizu, beti fijatzen ez lehenengo prezioa. Prezioak gehienak altu xamarak irtuko dizkizu, baina beste ezaugarri batzuta fijatu beharra zea. Eta zeri behiratu behiko notzake? Lehen da bizi zure gorputza zautu berezu, zure oinak eta zure asmoak. Nun korrika egin nahi dezun, ze distantzia, nolako zapaltzea daukezun, zure oina nolako badan pixkatz. Eta horren arabera zapatilla mota ezberdina daude. Adibidez, maratoi bat egiteko? Maratoi bat egiteko, zapatillak, batez ere entrenamentutarako, zapatilla pixka babesgarriak izan barrute. Oso harinak ezin dira izan, orduan kasu egiten ikusi behar dugu bai distantzia eta baita ere pixua. Amortiguazioak babesa emango dugu. Egia da, batzutan arintasuna bilatzen da zapatilla baten, baina arintasunak amortiguazio gutxiago dauke, euskarri gutxiago dauke, eta azkenen libre ibiliko gea, eta edozein patologian aurren errexago lesionatu gaitezke. Demagun, nire pixua, 78 kilo, zeri behiratu beharko notzake lehenengo? Distantziari, eta batez ere nun korrika egin behar dezun. Asfaltoan korrika egin behar badezu, asfaltoa terreno bezala oso gogorra da. Eta distantzia luzea baldin bada, orduan saiatu behar duzu zapatilla bat eusten ondo iraungo dizuna. Ez da, helburua ez da bakarrikan karrera. Helburua baita ere da, zenbat entrenamentu egin behar dezun maratoi bat egiteko. Nik aurten egin du behobia zapatilla batzuekin, oinetako batzuekin, eta iaz, oinetako horiekin egin nuen. Eta entrenamendu guztia ere, beraekin egin dut. Ondo egin da? Hemen gauza asko ikusi behar dira. Urte guztien egin dazu korrika? Ez, udatik azarora bitartien. Askotan akatxo egiten da, oso entrenamentu epe gutxi egoten da, epe oso mugatu egiten geha. Zapatiak hasiera baten, esan dizuten bezala, 1000 kilometro bali mauzke, igual kanpotik itxuraz oso politia daude guandikan, eta ez daude urratuta, ez daude puskatuta. Baina amortiguazioak galdu egiten dira, jaitsi egiten dira, deformatu egiten dira, biziatu. Orduan, zuk zapaltzeko era bat balima daukezu eta zapatia hori biziatzen badezu, amortiguazio babesa darazken finean ez da iristen berriro karrera egun arte. Orduan, aldatzea konbendagarria. Distantzia luze bateako balima da, ezautu beharrezu baita ere, pixka nola zapaltzen dezun. Ze hanka daukezun, zabala, estua, arko altukoa, arko bajukoa. Horren arabera gaur egun zapatillak horma ezberdina daukate eta euskarri ezberdina dauzkate. Ikusiko ditugu pixka bat? Bai. Badaude batzuk zabalagoa dienak, igual etxe hauetara joango gineke, gero fikatzen gara pixka bat beraien suelatan ere nahiko agarri hona aukitzen dutela. Joango baginake mendiko batzuta ezberdina da, adibidez mendiko zapatilla gogorragoa die, tako gehiago dauzkate, terrenoa ezberdina dako. Nahiko atako dauk, ez da? Bai, baina hauek asfaltokoa die batez ere. Zapatilla bat base bada. Zapatilla egokia ezberdin badaukazu, ez du beste inungo tratamentu behar. Fisioak, podologoak, laguntza asko eskainitzazkeu lesio baten aurren, baina basea oinetakoa da. Nik oinetako txar bat ikusten bali maet, tratamentu bat ezin eta ondo egin. Azkenen oin ikusi behar dugu, oinetako ikusi behar dugu, eta horri lagunduko dion, kasu honetan plantilla behar badugu, plantilla jarriko banduke. Baina basea oinetakoa da. Askotan, jendeak ez ditu ondo agatzen oinetakoak, eta ondo hartu gara ere. Bai, oinetakoak, hola, kanpotik ikusita oso gauza simplia dira, ez da? Bai. Base bat, oinarri bat, gomazkoa. Ez. Materia sintetikoa da lokarri batzuk. Ez, etorri honea. Erakutxuk izut ze atal dauzken zapatillak. Bira. Zapatillak hartzen baitugu, goma ezberdina dauzkate. Alde batetikan, zurua. Zurri jarriko diogun, suela euskarri batzuk egongo dira. Amortiguazioak ere ezberdina joango dira. Eta kasuotan adibidez, begira, korrekzio bat dauka honek. Zer da korrekzio bat? Korrekzio bat ez ere esan dugu, merkatuen, barruraka sartzen dutenak oinak, pronadoreak kasu honetan, aukitzen dute material bat gogorxeagoa dena, inkluso koina modura jarrita bezala. Hau da, ebak dira goma batzuk densidade fuertegoa daukala. Harta, oinak barruraka egiten duen, horrek heldu egiten dio. Beste zapatilla batzuk aukitzen dute bi kuina konpensauta. Ikusten bari mazu alde batetik. Hori dana joatena, zapatilla barruan? Hau dara zapatilla barruan dihoa. Hau daukagu horrelaxe, gero bere telak, bere amortiguazioak. Amortiguazio ezberdina die, batzuk goma gehiago aukitzen dute, beste batzuk pixka gogorragoa dira, ikusiko duzu batzuk arintasun gehiago daukate, eta beste batzuk aldiz ezberdinago die. Honek kristala utzi behingo dago. Bai, kasi. Horrekin kontuzu, hau korrika egiteko, ez. Dependeze kirolekin zein behar dezun, azkenen amortiguazio gehiago bilatu behar dugu. Hoi babesa da azkenen finean, hoi gogatu behar dugu. Eta zapatillak, batez ere zure oina ezagutu behar du.